Berrikuntzan, batekoak eta hamarrekoa lantzeko, jolas hau egiten dugu. Tapoiak ekartzen ditugu, pilo bat, etxetikan edo ikaslei eskatzen dugu, ekartzeko etxetik, bat? Eta gero poltsak, hermetikoak izten diren poltsak. Aurrekin egiten dugu, poltsa bakoitzean 10 tapoi sartu, bai? Hemen prezitut ja, bai? Ezaten diogu, konsigna da, poltsa bakoitzean 10 tapoi bakarrik egon bat dutela, 10, hemen daude 10reko pilo bat, bai? Eta, jolasa hasten da. Arduan, adibidez, eskatzen baldin badiegu aurrei, 4 zenbakia, zenbat tapoi jarri behar dituzu? 4. 1, 2, 3, 4. Baina adibidez, esaten baldin badiogu 10. Beraiek kontrolatu behar dire, 10reko bat dala, osatu degula poltsa bat osatu da, orduan poltsa batekin nahiko. 10 tapoi daude, eta zenbat 10reko bat. Bai, edo adibidez, 13. 10reko bat, eta 3 tapoi. 1, 2, 3. Bai, 13. Zenbat 10reko bat, zenbat bateko, 3, 13. Hau asko jolastuz beraiekin eta asko manipulatuz, ben eta berriro oso ondo konturatzen dira honetaz. Gelan ere, paretean zitzirikatzen ditugu, 10, zenbat poltsa behar ditugu, hau aurrekin egiten dugu, Poltsa bat, 10 sartuta, bai? 20, zenbat poltsa behar ditugu, 2, 1 eta 2, paretean zitzirikatzen dugu. 30, zenbat poltsa behar ditugu, 1, 2, eta 3, eta horrela jarraituz, bai? Bukatu gabe daukagu, baina horrela jarraituz, 10reko guztia, paretean jarritzak, zintzirikatuta dauzkagu ere, bai. Egun arte, bale? Zer zenbaki da? 10. Venga, zer hartu beharko duzu? 10. Oso ondo! Hartu duzu, zenbat poltsa? 1, bale ba, jarri. Zeratik hartu duzu poltsa bat, zenbat daude barruan, poltsa horretan? 1, 2, 3, 4, 10, oso ondo, perfecto. Eide, zer zenbaki dau? 24, venga, hartu. Zer hartu beharko duzu? Oso ondo, perfecto. A ver. Zenbat 10reko jarri dituzu? 2 10reko. 10 eta 10. 20, eta gero ze behar dugu? 4, oso ondo. Perfecto. 2, 3 eta 4. Oso ondo, ze zenbaki egin dezu? 24, oso ondo. Ze zenbakia dago? 13. Venga, ze beharko duzu? A ver. Bateko bat. Bai. Eta. Bateko bat? 10. 10reko bat. Venga, 10reko bat. Oso ondo. Jarri, lasai, lasai. 10reko bat. Eta gero zenbat bateko? 3. Hala, hartu ba. 3, oso ondo. Hori zenbat daude hemen, eskamutiak? Zenbat daude? 13. Oso ondo, 13. Zer zenbaki da, nait? 25. Venga, hartu, zer hartu beharko duzu orain? Zer hartuko duzu? Bale. Zenbat 10reko hartuko dituzu? Oso ondo, 2. Eta gero? Zenbat bateko? 5. Oso ondo, 5. Hala, hartu. A ber. 1, 2, Venga, a ber, jarriko duzu. Lau eta...
Ah, ze falta da hor? Hola. El de allí. Kontatu, zenbat dituzu? Buscatu. Lau. Ah, Ayer cuando se hizo. bale. Oso ondo! Bai, ze zenbaki egin dezu? Ze zenbaki egin dezu, Enaitz? Oso ondo! Ani, zenbat daude hemen? Hogeita zazpi, du egin beharko dezu, a ber, hogeita zazpi. Zer behar dugu hogeita zazpi egiteko? Oso ondo, zenbat poltsa? Bi poltsa. Eta gero zenbat bateko hartuko dituzu. Oso ondo, a ber. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Zazpi! Zenbakikuntzan ere, jolasa bat egitea badago. Oso simplea da. Hartzen dira plastikozko horrelako separadoreak arraiak egiteko. Bai? Honekin egiten dira arraia mota desberdinak eta edin batekin zenbakiak jartzen dira arraietan. Bai? Eta gero kainera bera bat egiten dugu kartulinarekin artila zati bat eta jartzen da puntan klik bat. Arraiei ere muturrean jartzen zaie bakoitzari klik bana. Bai, gero arrantzatzeko, aurrak arrantzatzeko. Arraia botatzen dira uretan. Eta jolasa hasten da. Beraien artean hasten dira jolasean, harrapatzen dezun 3 zenbakia duena, edo harrapatzen dezun 2 zenbakia duena. Jolasa mota gara. Eta gero, urrengo pausoa honekin, bai? Batzutan saia egiten zaie, orduan gu laguntzen diogu, bai? Eta gero, urrengo pausoa da, batuketak egitera. Gero, urrengo bideoan irakutziko dizuet, bai? Baina demagun ateratzen dutela 5 eta 1. Barruan, gero 5 eta 1 batuketak egiten ditugu erretarekin eta horrela. Bale? Baina bideoan irakutziko dizuet nola. Bale, gero arte aio. Ai, ama, baina zean, ondo! Zer arrai hartu dezu, ze zenbakia dauka arrai horrek? Bi. Bi! Oso ondo. Oso ondo. Ze zenbakia dauka arrai honek? Hiru. Eta honek? Bat. 3 eta 1 zenbat da? Ber, hartu gorka, zenbat da 3 eta 1? Probatuko dugu. 3. Hartu. Oso ondo. Jarri, a ber. Bai. Venga, zenbat da 3 eta 1? Hartuko ingo dugu regletarekin. Baila. Zenbat da? Zenbat da? A ber, probatu bere egia den. Probatu. Probatuko dugu. A ber, 3 eta 1 dira 4? Bai, oso ondo. 3 eta 1 4. Primeran, oso ondo. Oso ondo, Harrapatu dugu arrai bat, ze zenbaki dauka honek? Zenbaki dauka honek? 5 eta honek? Bi. Lau. 4. Zenbat izango da 5 eta 4? Venga, regletarekin ingo dugu. Zenbat dira 5 eta 4? Enaitz hartu bihotzi. Bai. Venga, probatuko dugu, jarri. 5 eta 4. Zenbat da, ber. Pescamos. Zenbat da 5 eta 4, txikos? Hogeita bost. Zenbat da? Zenbat balio du urdin honek? Zenbat da? Bederatzi. Oso ondo, 5 eta 4, zenbat da? Bederatzi. Bai, lortu dugu 9 puntu, bale? Bai. Ondo. Gorka, 10 zenbakia duen harrapatzen dezu. Oso ondo, aizu. Harrapatuko du. Harrapatu dezu, oso zaila zen. 10 zenbakia harrapatu dezu, oso ondo. Zertuko dezu, Gorka? 0, venga, vale. 0 plumilla. 0 tortillero. Opa,
laguntza gabe, oso ondo, oi ba, 0 hartu du.